Koronavirusa. Koronavirusa duten eta bakartzen naiz 40 aldi egoeran dauden gaixoentzako, gaixotu daitezkeenentzako eta gaixorik daudenekin harreman estua duten pertsonentzako. Ez dute etxetik atera behar 14 egunetan. Denbora horretarako zenbait gomendio. Ondo aireztatutako logela batean egon, atea ondo itxita. Logelatik ahalik eta gutxien atera, eta irteterakoan jantzi maskara. Zure komuna erabili eta partekatua bada, lixibarekin desinfektatu. Maiz garbitu eskuak ura eta saboiarekin. Logelan sartzen den pertsonak maskara jantzi beharko du. Ez partekatu ontziteria, izarak edo tapakiak. Gaixotasunak okerrera egiten badu, jarri harremanetan zure osasun etxearekin, eta orduzkanpo bada, bat bi zenbakiarekin. Informazio guztia, koronavirusa.nafarroa.eus webgunean. Nafarroako Gobernua.